mugikortasuna, gizaki gisa definitzen gaituen ezaugarrietako bata. Harremanak izateko, azteko eta aldatzeko aukera ematen digu. Bizitzeko aukera ematen digu. Mugikortasunak familiarekin batzen zaitu, gehien maite dituzunekin oso urruti badaude ere. Baina zurekin, zure gustuekin eta kezkekin konektatzeko aukera ere ematen dizu. Mugikortasunari esker, bestela iritsiko etzinatekeen tokietara iritsi zaitezke. Bide ez ezagunak aztertu eta distantzia gaindiezinak laburtu ditzakezu. Mugikortasunak besteekin konektatzeko aukera ematen digu bai. Baina garrantzitsuena da, geure buruarekin eta gure bizitzekin konektatzeko aukera ematen digula. Mugikortasunaren Europako astea. Mugitzen gaituena aldarrikatzeko astea. Hobeto konektatuta. Hobeto konektatuta.